labetik Iruñerrian egiten dugu euskal preso politikoen eskubideen aldeko mobilizazio bat eta urtero bezala aldarrikatzen dugu ba, presoak kalean eta bizirik nahi ditugula. Iruñako espetzen dauden preso politikoek, ba, nahiz eta senidetik gertuago egonda ere, ba, bizi baldintza eta osasun baldintza kaskarragotan daudela, inkluso orain, ba, sakabanatutak, dispertsatutak egon direnean, baino. Euskal presoa! Etxea! Deportatua! Etxea! Labetik argi daukagu eta beti esan dugu euskal preso politiko guztiak eta ieslariak gurekin gurondean nahi ditugu lanean feminismo, independentzia eta sozialismoaren alde eta nola ez borrokan langile guztien alde. Euskal presoa! Etxera! Euskal presoa!